Apirilean, goiz eder batez, goizikan nintzen atzarri, eta ohea usteko nagiz, ningolarik pentsalari. Etxean zineko sagar arbolan, xori bat zagon kantari, gau hartan zerbait gertatu zela, bean ezon kanpoari. Negu zitalak lekua utzi, ziola primaderari. Ziola primaderari. Fernando Aire Etxart Salvador, odolaren mintzoa. Egunon guztioi, egunon eta mila esker gaur Beotibar pilotaleku hau gainezka bete duzuelako. Mila esker zuen ilusioa, zuen indarra, zuen ekimena, zuen elkartasuna ekarri duzuelako. Mila esker gaur goizean guzti guztioi goitik behera hemen egoteagatik. Eskerrik asko bihotz bihotzez. Ez da urte bete, orduan maiatzeko arratsalde batez izan zen, hemen ginen. Hemen ginen, Bakartxo Ruiz, Nafarroan aldaketa gauzatuko zela, neri behintzat sinetsi arazi zidana, eta aldaketa horretarako ezinbesteko emakumea izan dena. Hemen txezen, Bakartxo Ruiz. Hemen txezen, Andu Martinez de Rituerto. Eta hemen nintzen ni. Egingo genuela esanez etorri ginen. Eta hitza bete genuen, egin genuen. Eta Andu Martinez de Rituerto Tolosako alkatea da. Eta Tolosa gobernatzen du. Eta ez naiz nekatuko, Euskal Herria Bilduk beste 50 udalere gobernatzen ditu Gipuzkoan. Eta Gipuzkoan hauteskundeak irabazi genituen. Eta Gipuzkoako lehen indarra gara, aldea undiz gainera indar. Baina ez hori bakarrik, Gasteiz irabazi genuen, Araba irabazteko zorian egon ginean, sekulako urratsa eman genuen Bizkaian. Nafarroako alkate Joseba Asiron Handia da. Joseba Asiron Handia da. Egingo genuela esan genuen, egin genuen. Berriro egingo genuela esan genuen, berriro egin genuen, eta orain berriro egingo dugula esango dugu, babai, berriro egingo dugu eta egingo dugu zalantzarik gabe. Gau magikoak. Gau magikoak egun itxaropentsuak izateko. Gau magiko eta egun magiko asko izan ditugu, baina bidea ez du magiak egiten. Bidea egiten du lanak, bidea egiten du herritarrengana hurbiltzeak, bidea egiten du herritarrekin batera diagnostikoak egiteak, egiten du proposamenak egiteak, proposamen horiek herri gisara aurkezteak, magiak laguntzen du, baina bidea lanean egiten da. Eta guk etengabe gauden tokian gaudela, egon gobernuetan, egon oposizioan, egon kalean, herri honi irtenbide bat, etorgizun bat emateko pres gaude. Eta hori da etengabe egiten duguna eta aurrerantzean ere egingo duguna.
Ekinez, etengabe ekinez, pazientziaz, baina badakizue pazientzia nola ulertzen dudanik. Bidea egiteko modu bat bezala, erresistentzia modu bat da pazientzia guretzako. Eta segi, eta segi, eta ekin, herri libre bat egin arte jarraituko dugu etengabe lanean, Euskal Herria Bildu osatzen dugun, komunitate honetako emakume eta gizon guztiok, eta erein duguna ernetzen ari da, eta lekukoa eman ziguten, eta lekukoa hartu dugu, eta lekukoa pasatzeko pres gaude. Hemen badago indarra borborka, eta jendeak badaki, eta jendeak igertzen du, eta jendeak kalean esaten du, eta kalean geratzen gaitu, eta jendeak badaki aldaketa dagoeneko gertatu dela, eta oraindik ere jauzi askoz ere diagoa emango dugula. Ez etxitzeak indarra ematen digulako eta ez etxitzeak bidean aurrera jarraitzeko kemena ematen digulako. Urte luzetan egindako lanak ekarri gaitu ona eta apirilaren 21erako etapa horretarako astebete falta da. Batzuk esango dute astebete bakarrik, baina nik esango dizuet astebete oso bat falta dela. Eta boto bakoitza borrokatu behar dugula, gauden tokitik eta dugun ingurutik. Eta zuetako bakoitzak beti esaten dizuedan bezala, ezinbestekoak zaretela bide hau egiteko, bide hau elkarrekin egiten dugulako. Horrela egin dugu orain arte eta orain berriro ere horrela egin behar dugu. Beraz, egun bakoitza, segundu bakoitza, momentu bakoitza, auzoz auzo, herriz herri eta kalez kale, boto bakoitza izango da garrantzitsua, apirilaren 21ean, ta kemenez aritu, kemenez. Boto bakoitza izango da garrantzitsua gobernantza modu zaharkituak alde batera utzi eta gehien babesten dituztenak, gehien babesten gaituztenak, herritarrek gehien babesten gaituzten gu indartsuago izan eta are eta ekimen eta erabakimen gehiago izateko. Horregatik da garrantzitsua. Eta esango dute inkestek esango dutena, eta esango dute sondoek esango dutena, berdin da gu beti bezala lanean, aurrera begira, ilusioz, irribarrez, etengabe, aurrera begira beti egin dugun bezala. Horrela, eta horrela bakarrik, apirilaren 22ean, apirileko beste goiz eder batean, leiotik begiratzen dugunean, xoriak kantari ariko dira. Eta orduan jabetuko gara behingoz, neguzitalak tokia utzi diola primaderari. Gurea askatasuna da, gora Euskal Herria askatuta!